Guretzat, postasun bat da zuek gurekin izatea. Beti esaten dugu, ez da, baina bihotzez eskertzen dizuegu Eusko Ikaskuntzaren eremura hurbiltzea. Eta beti esaten duguna ere, eta berakatza moduan errepikatuko duguna behin da berriz. Gure helburua zuek gustora sentiaraztea da, zuek Eusko Ikaskuntzaren etxea eta prozesua zurea zuena egitea da, gustora sentitzea, postasunez, eta arratsalde lasai eta disfrutatzekoa izango da gaurkoa. Beraz, horrela hartu arratsaldea mesedez. Egia da, bildu garela eragile mota desberdinetako izaerakoak, oso desberdinak, eta hori eskertzekoa da. Desberdinak izatez, desberdinak egitez, desberdinak erantzukizunez, desberdinak proiekzioz, ilusioz, baina hemen gaude danak elkartuta. I ese es el objetivo de Eusko Ikaskuntza, ese es el gran objetivo de Eusko Ikaskuntza. Intentar establecer este tipo de espacios que nos ayude a cruzar las miradas diferentes y entre todos y todas, juntas, proyectarnos a futuro. Eskerrik asko benetan. Eta hori izango da gure gaurko erronka, benetan gustora sentiaraztea. Eta gainera ez gaude bakarrik, zue gurekin, Eusko Ikaskuntzan, indarra eta ibilbide luze honetan jende asko dago atzetik, prozesu honetan dagoeneko 800-900 pertsona hartu dute parte, Euskal Herriko lurralde guztietakoak, eta gero esan behar dut ere, gaurko arratsaldea aurrera eramaten lagunduko dizkigutenak, emuneko aholkularitzatik datosenak, Eusko Ikaskuntzaren bidelagunak direnak, eta zuen mailetan dinamika guztia eramaten egongo direnak. Eskerrik asko eurei ere. Gero aipatuko zaituztet, berriz ere. Este es el compromiso de Eusko Ikaskuntza, ezta, eremu eta esparru hau eraikitzea. Ni ez dut oso luze joko, bakarrik esan gaurko helburua elkarrizketa sustatzea dela. Eta galdera erraxa da, nola nahi dugu gure etorkizuna izatea? Nola nahi dugu gure lurraldeak izatea? Non kokatzea nahi ditugu gure lurraldeak? Erraxa eta simplea da. Eta hau ez dator berez, hau eskakizun batetik dator. Es una solicitud de la sociedad de los diferentes territorios de Euskal Herria. No me voy a remontar hacia el pasado, al 2014, pero llevamos trabajando con esto desde el 2014, intentando además desde esta filosofía de cruzar miradas y de relacionarnos y de establecer diálogos, estamos trabajando desde el 2014 y ya desde entonces, tanto en Iparralde, como en Navarra, como en la comunidad autónoma, a Eusko Ikaskuntza lo que le dijeron es, primero, recuerda por favor cuál es tu misión, zein dan zure erantzukizuna eta zure egitea, ez ahaztu. Eta zure egitea, oindala 100 urte, foru aldundiek, sortzaileak izan zirenak, Nafarroako foru aldundia, Gipuzkoako foru aldundia, Arabakoa, Bizkaikoa, Eusko Ikaskuntzari eskatu zioten izan zen, mesedez. Erantzun aurrerakoiak eskaini Euskal Herriari, lurralde bakoitzaren berezitasunari zo eginez, baina osotasuneko irakurketak eskainiz. Ez ahaztu. Eta orain 100 urte pasadia, eta Eusko Ikaskuntzak mandatu horri eutsi egiten dio, baina egungo gizartea erantzunez. Egungo gizartea konplexua da, behar ditu modu txirikordatuetan erantzunak bilatzea, behar ditu begiradak gurutzatzea, eta lehengo gauza, gizartearekin batera egin behar du lan. Ez oindala 100 urte bezala, baizik eta gizartearekin behar du egin lan. Eta hori genuen oindala 4 urte, gizarteari galdetzea, zertaz egin behar du lan Eusko Ikaskuntzak, eta zeri begira jarri behar den Eusko Ikaskuntza. Y la respuesta fue sencilla. Recuerda tus principios, recuerda tu principio de territorialidad, recuerda tu principio de igualdad, recuerda tu principio de multidisciplinaridad, interdisciplinaridad, lagundu gurutzaketa hori bilatzen, ez ahaztu belaunaldien arteko uztardura, gazteekin lan egin, gazteai entzun, gazteak aktibatu, eskerrik asko, hemen gazte eragile asko daude. Eta ez ahaztu hori, ezta? Eta hizkuntza zentralidadean euskaraz jarri. Lagundu euskaraz zentralidadean lantzen. Eta beste bat, ideologietatik haratago lagundu begirada gurutzatzen. Eta etorkizuneko proiektzioa lagundu hortan ere, ezta? Epe ertain luzeko begiradak argi luzea jartzen lagundu.
y ese es el gran reto que se le solicitó a Eusko Ikaskuntza, que al final fue recordar cuál es su misión y cuáles son sus principios. Y en eso, situando en el centro a la sociedad de Euskal Herria, situando en el centro la sociedad de Euskal Herria, las grandes preocupaciones, las grandes preguntas que hacia futuro se proyectaban, lau eremu nagusien inguruan zentratzen ziren. Bat, euskararekin lotuta, hizkuntza, globalizazio prozesu honetan zer, ezta, gure hizkuntzakin. Beste bat, errealitate soziokulturalarekin, berdin, egoera global honetan zer, gu, nor, nora. Eredu sozioekonomikoekin lotuta ere, zeu gizate eredua behar dugun, nahi dugun gure etorkizunari begira, hortaz ere galdera ugari. Eta egituraketa soziopolitikoarekin. Nola gure artean kohesionatu, nola harremana bilatu, nola proiektatu, nola kokatu munduan ere, euskal lurralde moduan. Bueno, erresa. Eta hortan goaz, ezta? Urte guzti hauetan, gero Mario Zubiak hitz egingo du eta sartuko da sakontasunean horretan, baina prozesu hortan adar Eusko Ikaskuntzaren aritz adar horien inguruan pertsonak eta ezagutza joan gara pilatzen. Hori izan da gure prozesua. Goazan atxikitzen, metatzen modu progresibo batean. Eta eremu horien inguruan nola nahi dugun gure etorkizuna izan, baliatuz aurten Eusko Ikaskuntzak 100 urte betetzen ditula eta bere 18. kongresua ospatzen duela, mugarri horri jarrita 2014tik hasi ginenetik, 2018an mugarri handi hau jarrita, atxikitzen joan gara pentsamenduak, ikuskerak, bideak, beti pentsatuz lurralden etorkizuna txirikordatzen diren guzti horiekin dagoela. Ardatz sozioekonomikoak, ardatz soziokulturalak, ardatz soziopolitikoak eta nortasunarekin lotutakoak. Eta hor gabiltza, lanean. Gaur, mugarri oso importantea da. Mario pasalduko duzta, gure prozesu guntan. Abiatu gara, diagnosi parte hartzaile batetik, pasalduko duguna, eta orain zati propositiboan gaude, etorkizunari begirako erantzun horri bila. Eta gaurko eguna, gakoa da guretzat. Zeren, galdera nagusiena potoloa bada, gaur maigainan ditugunak ere ez dira txikiak. Galdera potoloa ditugu maigainan. Baina lasai hartu eguna. Galdera horien inguruan, no buscamos una respuesta cerrada, maravillosa, perfecta. Hemos encontrado la respuesta. Ez, gaurko jolasa izango da, erantzun horren bila goazen enean, eta hortan lagunduko digute, erantzun horien bila goazen enean, jungo gara identifikatzen, erantzun bila goazen hortan, zerekin gauden ados, zerekin ez gauden ados. Eta hori izango da gure ariketa. Adostea, zerekin gauden ados, eta adostea, zerekin ez gauden ados. Eta gure ariketa izango da, horrekin, bueno, zenolako erantzun aukerak, zenolako estenatoki aukerak posible ditugun irudikatu. Beraz, gaurko eguna, solasean aritzeko eguna da. Eta nik uste dut isilduko naizela. Eta Mario Zubiagari emango diot hitza. Mario Zubiaga gobernantza demokratiko proiektuko burua da. Proiektu honetan pertsona zoragarri talde sendo bat dago atzean. Oso pertsona desberdin, ikuskera desberdinekin, baina denek partekatzen dute indarra eta gogoa, gazteak eta heldu. Eta Mario, bueno, koordinatu egiten du, burua da. Eta, bueno, gure indarra be. Eta bera, jungo da kokatzen poliki-poliki edukietan sartuko gara, bai? Gobernantza demokratikoan, Eusko Ikaskuntzaren prozesua zertan datzan, eta poliki-poliki jungo gara jaisten, gaur egingo dugunari heltzeko. Eskerrik asko, Beatriz, arratsaldeon guztioi. Bueno, gaurkoan, esfortzua handia eskatzen dizuegu. Beatrizek, nik uste ez duela benetan zehaztu eta azpimarratu ze punturaino eskatzen dizuegun esfortzu handi bat. Eta esfortzu handi horren parte nagusia da aurrekontuak haztea, gurtela haztea, autogobernua haztea, eta bestelako epe laburreko gai horiek guztiak neurri batean, ez erabat, haztea.
Eta neurri batean esaten du zergatik, ba, hain zuzen ere Eusko Ikaskuntzaren prozesuak epe ertain eta luzera begirako lanketa bat egin nahi duelako. Hausnarketa, herri hausnarketa bada, eta herri hausnarketarako eremu kooperatibo bat eskaini nahi du Eusko Ikaskuntzak, eta hori ez da amaitzen gaur, ez da amaitzen aste honetan, edo datozen hauteskundetan. Hain zuzen ere, 18an izango dugu azaroan, urria azaroan kongresua, baina hortik aurrera ere 19an zehar lan honekin jarraitzeko asmoa daukagu Eusko Ikaskuntzan. Hain zuzen ere, ezin ditugu gaurko gai horiek guztiak aztu, epe ertain eta luzerako erantzun hauek, eta gaur definituko ditugu, adostasunak eta desadostasunak, izango direlako gaurko kezkak, gaurko ardurak, gaurko galderak erantzuteko modua. Edo, hortan, nik uste lagungarri ere izan daitezkela pentsatzen dugu, eta horregatik sartu gara gai honetan. Nik labur-labur esplikatuko dizuet pixka zein den gobernantza demokratikoaren arloan, zer landu dugun orain arte, eta ze metodologiarekin landu dugun orain arte. Zuzenean pasako naiz azkenekora, zen ikustet honek nahiko argi esplikatzen dula, azaltzen dula zein den azken hilabete hauetako edo urteterdiko ibilbidea gobernantza demokratikoaren gaian eta baita besteetan, hor ikusi dituzuen adar guztietan. Sozioekonomia, euskara, zeharkakoa, etorkizuneko erronkak, gure jendeak, gizartea, kultura, gobernantza demokratikoa izan dira edo izan ziren arboletatik atera zitzaizkigun gaiak. Eta gai potoloien barruan azpi gai batzuk zehaztu genituen, ezin da lehenengo urtean dena landu. Gobernantza demokratikoaren arlo edo adarro horretan, hor goian ikusten dituzuen hasierako gaiak azpimarratu genituen. Azkenean gaur ikusuko duzuen bezala, landuko ditugun mailetan, mai bakoitzak dauka bere gai edo bere monotema, bere tema edo bere gai zehatza, izango dira bat globalizazioa, gero Igor Filibik azalduko dizkigu, pixka bat zentzuki izan diren globalizazioaren inguruan atera diren ondorio nagusiak. Bigarrena izango da munduan nola kokatu euskal lurraldeak, estatuetan nola kokatu euskal lurraldeak, Amalur Alvarezek kontatu digu pixka bat zer atera dan orain arte gai horretan, balioak, euskal balioak, euskal baliotzat jo ditzakegunak, gehi kohesioa, euskal lurralden arteko kohesioa izango da hirugarren gaia, eta hori horren zertzela da nagusiak Zelai Nikolasek aztertuko ditu, eta azkena demokratizazioa, eta hor landuko ditugun gaiak izango dira bereziki, bueno, ze punturaino garatu beharko litzateken prozesu demokratikoa euskal lurraldetan, eta nola. Eta hor berriz ere hartuko nuke hitza, esan bezala, laburpen txiki bat egiteko. Laburpena zerena. Batzu gutxi, eta hori da neurri batean gaurko saioaren abantaila nagusienetarikoa, batzuk ezagutzen duzue prozesua egontzaretelako hasieran, hasierako ibilbide horretan lehenengo urratsetan. Lehenengo urratsak izan ziren gai hori definituta mintegiak antolatzea. Mintegiak, normalean, adituen mintegiak, akademiatik etorritako jendea bildu zen. Mintegi horietan eduki gobernantza demokratikoari dagozkion eduki horiek guztiak landu ziren. Diagnostiko moduko bat antolatzeko. Aukerak eta mehatxuak, gai bakoitzaren inguruan. Mintegi horietatik edo horietan oinarrituta osatu da liburu berdea. Asteazkeneko agerraldian Eusko Ikaskuntzak aurkeztu zuen liburu berdea. Euskal Lurralden kohesioa eta bizikidezarako liburu berdea. Liburu berde hori noski, kontrastatu da herritarrekin. Eta horretarako herritarren mailak egin dira. Arlo guztietan, gobernantza demokratikoaren kasuan ere, duela hilabete eskas egin genuen herritarren maila, eta liburu berdearen edukiak, bueno, konpartitu ziren, partekatu ziren herritar batzuekin. Herritar anitzak, denetarikoak, iturri eta jatorri desberdinetakoak. Herritarren mail horietan, liburu berdea ezagututa, herritarrek planteatu zituzten galderak eta kezkak. Eta galdera eta kezka horiek dira hain zuzen ere gaur mahai gainean, mahai bakoitzak erantzun beharko dituen galderak. Ezagutuko dituen kezkak. Erantzunak desberdinak izan daitezke noski, horretarako bildu da jende anitza eta jende desberdina saio honetan, eragile gisa gainera bildu zarete, horrek esan nahi du bakoitzak nolabait bere eragilearen estenatokia, bere eragilearen erantzuna emango duela gaurkoan. Hor, saietuko geha detektatzen
atzematen zeintzuk diren, bueno, adostasun konsensu eremuak eta zeintzuk izan daitezkeen eragile bakoitzak dituen proposamen eta eszenatoki propioak. Hau saio parte hartzailea da, horizontala, arratzalde bat, kafeak, zukuak eta nolabait giro arinean egiten den saio bada. Baina jakintzazue eragile gisa, aukera ere izango duzuela, gaur planteatzen duzuen eszenatokia edo erantzuna aipatu, gero aipatuko ditugun galdera horiei, idatziz osatzeko eta prestatzeko. Aukera hori, Euskal Ikaskuntzak emango du, zertarako, horiek guztiak urri azaroan egingo den kongresuan biltzeko eta kongresu hortatik aterako den liburu zurian txertatzeko. Azken finean, liburu berdetik, diagnostikotik, liburu zurira doan ibilbidean, zuriak proposamena jaso behar ditu. Eta proposamen horien artean, noski, izango dira, adituek berriz ere kontatuko dizkigutena kongresuan, horretarako ja programak egitaragoa ja osatuta daude, gehi zuek eragile gisa galdera horien erantzun bezala planteatzen dituzuen eszenatoki idatziak. Esate dizuet aldez horretik, muga bat jarriko dela horri aldeko purutan. Eszenatokiak ere galdera sakonak dira, ez dira igual errex erantzutuko modukoak, baina muga eta tope batzu jarri behar dira, ze liburu zuriak ere neuz batean izan behar duen neurri maneiagarri bat. Hori izango da, hemendik eta aurri azaroa bitartean jarraituko dugun metodologia. Gure asmoa ze izango litzateke, eta hori da kongresuaren, Euskal Ikaskuntzak egingo duen azkeneko kongresuaren emaitza. Liburu zuria aurkeztu eta liburu zuriaekin batera adierazpen bat ere proposatuko zaio euskal gizarteari. Adierazpen horrek bide emango dio Euskal Ikaskuntzak 19tik aurrera egin beharko lukeen lanari. Eta lana hasieran esan dugun horixe da. Herri hausnarketarako eremu kooperatibo bat eskaintzea. Euskal Ikaskuntzak erakunde bezala eskaini dezake, segurunik ez dago euskal lurraldeetan errotuta horrelako erakunderik eta pentsatzen dugu posible dula 19tik aurrera elkarlanerako eta elkar hausnarketarako eremu hori eskaintzea. Hau izango litzateke eskema orokorra. Gero, batematek galderak nahi balin baditu edo kezkak edo bestelakoak komentatu nahi balin baditu, ba, kafe momentuan edo zukuen artean edo hor dauden korrasaren artean komentatuko ditugu. Ez luzatzearen aurkezpena. Orain, nahi balin baditu arloka zer egingo dugu? Ba, arloka egingo duguna izango da. Esan bezala, liburu berdetik atera diren gaiak zuei plazaratu, globalizazioarekin hasita, kezkak erakutsi, herritarren gandik jaso ditugunak, eta hortik eratorri diran galderak. Eta horretarako, ba, globalizazioaren gaia azaltzeko, ba, Igor Filibi daukagu gure artean. Arratsaldeon, hemos dicho que vamos a trabajar por áreas más pequeñas. La primera es la de globalización, en su diagnosia, y esto expresa un poco el resultado de ese diagnóstico inicial, ¿no? Esto estaba en lo que les planteamos a la mesa ciudadana, es decir, bueno, sobre estos temas, un poco qué opinaba la gente, ¿no? Brevemente, porque lo tenéis todos en los materiales, había cuatro o cinco temas importantes que salían en todos los diagnósticos de todos los expertos que fueron elaborando sus ideas durante meses. Por una parte, lógicamente, como dice el nombre, ¿no? Globalización. Bueno, ¿qué modelo dominante de globalización existe y cómo afecta eso en general a las comunidades democráticas? ¿Cómo afecta a lo local? Es uno de los grandes temas. Bueno, esto es una síntesis, había muchos matices. Luego también un tema que salía recurrentemente era el de que en lugares como Euskal Herria, donde hay vínculos comunitarios fuertes, eso en principio te da capacidad para integrar mejor esas tendencias y elementos globales, pero a la vez también se identificaba por parte de mucha gente un riesgo cierto de cierta culturación, es decir, de que hay unos modos que cada vez tienden a estandarizar, uniformizar. Bueno, claro, esa era una tensión. Bueno, ¿cómo se podía resolver eso en nuestro caso? En relación con esto también, uno de los grandes dilemas era esto que se llama territorio inteligente, sociedad de la información y conocimiento, etcétera, frente a un modelo parecido pero distinto que sería territorio empoderado, sociedad del conocimiento, desarrollo humano. Es decir, bueno, son cosas parecidas pero que apunta a escenarios diferentes. Bueno, ¿cómo encajaríamos ahí? Luego otro tema que salía mucho, sobre todo en la parte de los expertos, no tanto quizás en las preocupaciones ciudadanas,
es un análisis geopolítico, es decir, el mundo está cambiando mucho, lo que todos los expertos están de acuerdo es en que no están de acuerdo qué va a pasar, es decir, que es un elemento muy cambiante, pero sí que parecía, en opinión de mucha gente, que hay un desplazamiento del centro de gravedad mundial del Atlántico hacia el Pacífico y que eso en principio parecería que nos deja a Euskal Herria en una situación un poco más periférica pues, que hace 20 o 30 años. Es decir, bueno, esto ¿cómo, hasta qué punto es cierto y cómo podría afectarnos o cómo podríamos amoldarnos a este nuevo escenario? Luego hay otro elemento y es que en este contexto tan cambiante de pautas y tendencias cada vez más globales, bueno, un pueblo pequeño como el nuestro, ¿qué herramientas concretas tiene? ¿No? ¿Las que tenemos son suficientes? ¿Qué capacidad efectiva y real, no formal, tiene la ciudadanía de tomar decisiones que le permitan situarse estratégicamente en este contexto? Bueno, este era otro gran campo de debate. Y por último, otro de los grandes temas, y lo digo en último lugar porque no fue el más mencionado, aunque todo el mundo está de acuerdo que era un tema muy importante, es el que tiene que ver con la estatalidad. Es decir, y aquí había muchísimas matices, pero básicamente había un par de ideas fuerza importantes que han sido recurrentes a lo largo de todo el debate, ¿no? Por una parte, el Estado claramente no es lo que fue, y eso todo el mundo está de acuerdo, es decir, ni la soberanía es lo que era, ni el Estado es lo que era, es decir, hay un cambio tremendo en lo que es el Estado, pero a la vez, por otro lado, el Estado no ha desaparecido ni mucho menos, sigue teniendo una gran relevancia. Claro, esto parece contradictorio, pero no lo es, es el terreno de juego, ¿no? Es decir, el Estado sigue valiendo, sigue siendo importante, no es lo que fue, en este contexto tan cambiante, unido al dilema, a la incertidumbre geopolítica, bueno, ¿cómo lo sitúa a un pueblo pequeño en este escenario, ¿no? Y brevemente, para terminar, se hablaba también de oportunidades, ¿no? Las tenéis en el listado, pero así brevemente sería, claro, la globalización tiene sus riesgos, amenazas, como hemos visto, tiene también oportunidades, por ejemplo, la posibilidad de participar en mercados globales, eso abre oportunidades que eran impensables hace pues, 30 o 40 años, el conocimiento y la información se mueven a escala global, con lo cual te permite acceder a una serie de cosas que era impensable también hace unas décadas, hay una facilidad para la comunicación, para identificar retos globales, de comunicación, de creación de redes, todos esos son oportunidades para el que sepa moverse bien y jugar estas bazas, aunque hemos visto antes también que tiene sus desventajas y sus amenazas, ¿no? Y finalmente, por no enrollarme más, porque tenéis toda la documentación en las mesas, la ciudadanía básicamente hacía estas preguntas, bueno, hacía muchas más, pero estas recogen bastante bien el sentir general, y podía resumirse de la siguiente manera, ¿no? Ante este torbellino identitario, como alguien lo definió, de la globalización, dentro de este flujo también pues, tremendo, ¿no? de ideas, de personas, idiomas, etc., las preguntas eran muy concretas. ¿Cuáles deberían ser las medidas a tomar para proteger la singularidad de nuestro país? Con muchos matices, pero esta pregunta salía en prácticamente todas las mesas. La segunda, muy importante, también recurrente, era ¿tenemos herramientas suficientes para manejar la tensión entre la expansión y el cierre, lo global y lo local? Es decir, ¿nuestros mecanismos jurídicos, políticos, económicos, de autogobierno son suficientes, son necesarios, se pueden adaptar, es necesario cambiarlos? Y por último, ¿qué nos estamos perdiendo? Que bueno, puede significar muchas cosas, pero lo que viene a decir es, o entiendo yo que el sentir era, ¿qué nos faltaría? ¿No? Es decir, ¿qué nos faltaría en los diagnósticos? ¿Qué nos faltaría en las estrategias? ¿Qué nos faltaría a nivel de ser conscientes de cuestiones? Es decir, ¿hemos pensado lo suficiente en este contexto tan cambiante? ¿Como pueblo estamos preparados para esto? Es una pregunta muy abierta, pero que se nos sitúa un poco ahí, ¿no? Y luego, finalmente, recogiendo un poco también parte de estas preguntas, pero que también eran ya propositivas, se hablaba de cosas como las siguientes, ¿no? Somos un pueblo pequeño, bien, esto tiene algunas desventajas importantes, de acuerdo, pero ¿en qué podríamos ser pioneros o competitivos realmente buenos y buenas en el mundo, ¿no? En tecnología, en cultura, en turismo, en calidad de la democracia. Es decir, hay países que se caracterizan porque son referentes de modelo de bienestar, de modelo de democracia. Podríamos ser nosotros buenos realmente ahí, quizás no tanto en otras cosas, pero en eso puede ser un factor. En modelo de bienestar, en alguna otra cuestión que no hayan visto los expertos, eso también es parte del debate abierto del que participamos hoy. Y por último, otra pregunta muy abierta que era muy interesante era ¿cuál es el futuro escenario en el que puedes vislumbrar Euskal Herria en un futuro no muy cercano? Es una cosa razonable, ¿no? Más allá de 10, 15 años es como no vale de nada porque cambia todo muy, muy rápido, pero ¿dónde nos gustaría estar
y dónde creemos que podemos estar, ¿no? Jugando un poco con esto. Y básicamente esto es lo que dio de sí la mesa ciudadana y el trabajo de los expertos. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Igor. Oinbeste taldekide batek urrengo gaiari helduko dio eta Amalur Alvarezek hitz egingo digu Europa eta estatuaz. Bueno, urrengo gaia bigarren taldean gaur pixkata aztertuko duguna, da pixkat, bueno, euskal lurraldeek instantzia zabalagoekin, Europa eta estatuekin dituzten harremanak. Horren inguruan ere aritu ginen herritarren mailan hitz egiten, eta herritarren mailetan pixka bat hauzan hartu genuen abia puntua eztabaida horretarako, ez? Egiten genuen pixkat diagnostiko bat, horri ideia desberdin batzuk identifikatzen genituen, Europar Batasunari dagokionez, da, bueno, ze euskal lurraldeek ze parte hartzeko aukerak eta dituzten, ba, parte hartze aukera mugatuak eskaintzen dituela Europar Batasuneko egiturak eta berak, bai eskuduntza sistemari dagokionez, estatuak direlako nagusi, ez, sujetu nagusi Europar Batasunean, eta orduan, bueno, euskal lurraldeek aukera mugatuak dituzte bertan parte hartzeko alda ere, beha aipatzen zen beste ideia bat zen, Europar Batasunaren egungo egiturak eta bera ez da behar dagoela gaur egun estenatoki berriak irekitzen ari direla, izan ere, bueno, badago pixka eta osnarketa bat gaur egun arteko egiturak eta horrek ongizateari eta behar dugun ongizate horri eta oinarrizko eskubidei erantzuten dion, ez? Eta horrez da behar bat irekita dago Europako estenatoki hortan. Estatuei dagokionez, ze aukera eskaintzen dituzten Espainiako eta Frantziako estatuek euskal lurraldeek parte hartzeko? Ba, bueno, orokorrean, aipatzen zan ideia nagusi bat zan, estatuen partaidetza mekanismoek ez dutela bermatzen euskal lurraldeen identitate politiko nazionala eta parte hartzaileerako mekanismo oso urriak eskaintzen dituztela. Espainiari dagokionez, eguneroko albistea da Espainiako lurralde egiturak eta bera krisian sartuta dagoela eta bueno, horrek nolabait ba, berregiturak eta hori planteatzeko joera desberdinak agertu dira, ez? Batzuk birzentralizaziorako joera dutenak eta beste batzuk nazioan istasunerako diskurtsoa ere hortxe dago. Frantziari dagokionez, ere, bueno, ba, Frantziako estatu egiturak eta berak dezentralizaziorako aukera mugatuak eskaintzen ditu, baina ere, bueno, eraldaketa fase batean murgiluta dago eta aukera berriak irekitzen ari dira dezentralizaziorako eta demokratizaziorako. Adibidez, Ipar Euskal Herriko elkargoarekin, ez? Orduan, hori diagnostikoari dagokionez. Ze aukerak ikusten zian horren inguruan eragiteko euskal lurraldeen ikuspegitikan? Ba, sortzen ari den eztabaida guzti horietan parte hartu behar dela eta eragin behar dela. Bai Europari dagokionez eta bai estatuetan irekitzen ari diren eztabaida horietan eragiteko parte hartu behar dela eztabaida horietan. Gero, Europar Batasunari dagokionez, hor badaude aukera egitura Europako Batasunak egiturak aukerak eskaintzen dizki autonomia erkidegoi batez ere parte hartzeko, ez? Aukera desberdina dituz eta horiek baliatu behar dira. Euskal komunitate globala, euskal diaspora ere aipatu egiten zen. Harreman globalak eraikitzeko balioan jarri behar dana. Eta estatutasunari dagokionez, foraltasun historikoak estatutasun hartzeko aukera ematen dugu. Oidoia horiek dira pixka bat aipatu egiten zirenak. Mahai gainean jarri zitzaizkien herritarre egin genituen eztabaidetan. Zeintzu dira herritarrek gai honen inguruan izan dituzten kezkak? Ba, Europari dagokionez, Europako proiektua bera duen egitasmo integratzailean eta sakondu behar dela eta berregituratu behar dela eta berpentsatu behar dela. Europako demokraziaren garapenaren ardura ere ateratzen, ez? Europako demokrazia garatu behar dela oso mugatuta dagoelako. Eta bueno, beste eztabaida bat ateratzen zena zen mendebaldeko Europa versus ekialdeko Europa, ez? Hor mendebalde eta ekialdearen artean dagoen desberdintasun hori. Estatuei dagokionez, aipatu egiten zen estatuen nazionalismoen berrinatze arriskutsu bat agertzen ari dela. Estatuaren involuzio demokratiko bat egin nabaritzen dela, eta gero administrazio maila desberdinen arteko
koordinazio bat landu eta garatu behar dela. Horre, bueno, maila desberdina artekoa, lokala, forala, autonomikoa, estatala eta europala. Hori da pixka bat, bueno, guk planteatzen genuen abia puntua, herritarren mailan ateratakoa, eta orduan guk gaurko formulatzen ditugun galdera guzti hori forma eman da, ba, hau ese dira, nola izan nor Europan, zein Europan, zein da Euskal Lurraldek Europan kokatzeko modua, zeintzuk dira kokapen horren inguruan, egin daitezken proposamen zehatzak, pixka batez, ba, Europak, Euskal Lurraldek Europan duten kokapen horren inguruan, ez? Nola eragin Europan eta zer izan nahi dugun Europan eta nolako Europan eragin nahi dugu, nolako Europa eraikin nahi dugu. Eta gero estatuei dagokionez zer nolako harreman mota izan beharko lukete Euskal Lurraldek estatu frantsesa eta espainiarrarekin. Dira pixka bat gaurko planteatzen ditugun galera orokor horiek. Eta kohesioa eta balioen inguruko gai aurrengoa zelai Nikolasek kontatuko iztegu pixka bat. Arratsaldeon. Balioak eta kohesioaren inguruan apur bat begira da jarri genuena izan zen Euskal Lurraldean eta Euskal Komunitate Globalan harremanak nola indartu, nola sendotu, nola densifikatu, lurralde hauetan bizi garenon arteko harreman horiek. Eta horretan, ba, baliatu gara Agirrezenterrek egindako ikerketa batean, eta ikerketa horri balorei buruzkoa izan zen. Izan ere, beti aipatzen da, ez, Euskal Lurraldean badaudela balore propioak. Eta hor da, bueno, kontraste bat egina izan dugu. Nolakoak dira balore horiek, gure arteko harreman horiek indartu egiten dituzten balore horiek. Eta besteak beste agertu zirenak izan ziren, ba, bueno, gizarte zibil sendoa dugula eta nahi dugula, gizarte ekimenetarako joera duen gizarte bat, eta hori balio bat bezala ikusten zen, nortasun berezitua arlo askotan, eta bai kultura, politikan, hizkuntzan, ba, gerala nor edo ala sentitzen garela bintzat, lurralde fisikoaren anistasuna eta honenganako konpromisoa ere agertzen zen, eta natura zaletasun bat agertzen zen balio garrantzitsu bat bezala. Berdintasunaren eta kohesioaren aldeko konpromisoa, ongizate eredu propio edukitzeko gogoa izan da. Demokrazia ere agertzen zen hor indartsu, demokrazia erradikaliren aldeko konpromisoa agertzen zen herritarren artean, balore bat bezala, eta erabakiak hartzeko parte hartze horretan herritarrok hartzen dugula horren defentsa, ez? Badago ere gure artean lankidetza eta elkarkidetzarako joera, bai arlo publikoan eta arlo pribatuan. Eta egoera larrietan, bortizkeria dela, krisi ekonomikoa dela, egokitzeko gaitasuna eta erresilentzia ere azpimarratu egiten zen. Hori norbanako bezala, ez? Baina eramaten digunean norbanakoen harreman horiek, ba, egoera ja erakundetutako harreman horietara agertzen zaigu beste kontzeptu hori, ez? Kohesioa, Euskal Lurraldeen kohesioa. Eta hor ere agertzen ziren ardatz batzuk eta sinergia batzuk eta aukera batzuk ere bai, ez? Horretan egokia iruditzen zaigu mende, bueno, Eusko Ikaskuntzak eskaintzen digun aukera hau horretaz baliatzea, eta dela mende bateko perspektibarekin hartzea. Hartzen baldin badugu mendea zieran, Euskal Lurraldeen egituratzea nolakoa zen, baina zuzen ere Eusko Ikaskuntzak bere lehenengo kongresuan aipatu zuen ondori bat izan zen beharrezkoa zela sakontzea autogobernuan eta beharrezkoa zela sakontzea gure erakundetze prozesuan, ez? Eta hor, egin zen liburu berdean agertzen den diagnostikoan ikusten da, ba, mende bateko perspektiba horrekin oraindik ere lurralde ardatz historikoak indarrean mantendu egiten direla arlo guztietan, ez? Ekonomian, kulturan, gizartean. Eta gizarte mailako ekimen partekatuak ere badirela, naiz eta, bueno, asko ez daude, baina badira, ez? Badira ikastola elkartea, bada kooperatiben esparrua, Euskal Ikaskuntza bera, Euskaltzaindia bera, badauzkagu gizarte mailan elkarrekin harremanak sendotzeko eta nolabait erakundetutako esparruak. Eta gaur egun ere erakunde komunak ere badaude, naiz eta ba, ondo dakigunez, ba, oraindik Euskal Lurraldeen mapa adierazteko baliabide urriak ditugu. Baina hori mende bateko perspektiban ikusten da hori guztia lortu egin dela, ez?
Eta ze aukerak zabaltzen zaizkigun 21. mendeko hasiera honetan, ez? Gure arteko harreman hoiek eta gure erakundeen arteko harreman hoiek indartzeko eta sinergia berriak sortzeko. Ba, ikusten da Euskal Lurralde guztietan erakundetze prozesua eman dala eta harreman horiek trinkotzeko aukerak badirela. Besteak beste, ba, mugaz gaindiko egiturak lortzeko, euroeskualdea, elkarlanerako, euskal erakundeen arteko elkarlanerako aukerak ere badaude, eta ez daude baliatuta, baina egon badira. Lurraldeen eta bertako herritarren borondaten nagusitasunare agertzen da, lurraldetasunaren kontzeptu berriaren abantaila batzuk agertzen dira, eta hor ikusten da nola badagoela bilakaera bat, lurraldea eskubidez gain, herritarrok lurralde horretan libre izateko dugun eskubide horretara bideratzea, eta herritarra izatea prozesu horren protagonista nagusia, ez? Erakundetze prozesu horretan, ez? Eta horrek ere suposatzen du, ba, demokrazia kontzeptuan era sakontzea, ez? Eta badago eztabaida bat ere eskuduntzak nola banatu behar diran barruko erakundeen artean, ez? Eta zer nolako lankidetza sortu behar dan mailaia material eta funtzionalean gure arteko sinergiak indartsuagoak izan daitezen. Gogoeta hauek atera ziren liburu berdetik eta horiek herritarren mailara eraman genituen. Eta hor kezka batzuk agertu ziren, ez? Bai balioetan eta bai kohesioaren arloan. Ikusten zen, ba, Euskal Komunitate Globala balioan jarri behar dugula, hor sekulako aukera daukagula. Eta ez dagoela behar bezala egituratuta oraindik ere, eta lotura Euskal Herriarekin ere oraindik ba, ez daudela behar bezala sendotuta. Beharrezko ikusten zen komunitate zientifiko artikulatzea, Euskal Komunitate Global horretan. Lurralden arteko fluxuak indartzeko eta eraikitzeko politikak martxan jartzeko beharra ikusten zen. Eta horretarako ezinbestekoa ikusten zen zeru komun bat sozialki eta politikoki eraikitzea eta partekatzea, ez? Hortik aurrera gauzak eraikitzea askoz zarrazagoa delako. Argi herritarrek partekatzen zuten balio partekatuak badirela, hor ere eztabaidak egon ziren, ia guk aipatutako hoiek ziren edo beste batzuk ere badiren, jakina eztabaida hori irekia jarraitzen du, baina balio partekatuak Euskal Lurraldean eta Euskal Komunitatean badaudela, horretan denok ados ginen. Eta belaunaldien arteko tasun hori ere Euskal Herrian mantentzen dana eta hori balio indartsu bat iruditzen zitzaigun bazela. Hortik, lanketa horretatik, ba, galdera batzuk plazaratu egin ditugu, bildu egin ditugu, eta ba, bat da nola transmititu eta garatuko ditugun Euskal Lurraldetan antzeman ditugun balio horiek. Balioak badira, baina horiek nola pasatu egingo ditugu, nola garatuko ditugu, nola transmitituko ditugu urrengo belaunaldietara. Nola jarraituko ditugu horiek sendotzen eta gaurkotzen behar den neinean. Zein arlotan ikusten duzue bereziki Euskal Lurraldeen arteko kohesioa areagotzeko beharra edo interesa? Ez? Hor ere ikusten ziren interesgarria zirela kohesio eta elkarkidetza zein arlotan eman behar den, zein lehentasunak egon behar diren eta horretarako politika publikoak jarri beharko liateketela martxan, ez? Eta batzuk ere kontziente beste galdera bat da ja dana izan behar den politika publikoak edo gizarte mailan ere bultzatu beharreko sinergiak eta lankidetza esparru horiek ere indartu egin behar diren, ez? Eta azkenik, azken galdera sortak, ba, ja tresnen ingurukoa da, batik bat, ez? Zein ia egokia iruditzen zaizuen, herria hausnarketa partekatu bat bideratzeko gune bat sortzea, eta horren inguruan ia proposamenik baduzue. Eta beste alde batetik, ba, egitura instituzional komunik behar aldeen kohesioa eta bizikidetza areagotzeko, galdera hau ba, zehatza da, ja partekatu behar dugun egitura instituzional komun bat, hain zuzen ere harreman horiek sendotzeko, eta ia proposamenik baduzuen, arlo horretan. Eta azkenik, ba, Euskal Komunitate Globala, trinkotzeari begira zeintzuk izan daitezken tresna aproposak. Horiek dira atal honetako galdera nagusia.
Bueno, eta amaitzeko, azkeneko blokea, demokratizazioari dagokiona. Gobernantza demokratikoa ari garenean, demokratizazioa edo gobernantza demokratikoa da gobernantzak behar duen adjektibo ezinbestekoa. Ez askotan gobernantza bere horretan utzita, gobernantzak ez du erakusten azpian nola antolatu beharko litzatekeen gobernantza hori, ez da? Eta guretzako azpimarratzekoa da hain zuzen ere adjektibo hori, ez da? Demokratikoa izan behar duela gobernantza horrek, eta horrek kokatzen gaitula eztabaida klasiko eta historiko batean. Batzuk ezagutuko duzu eztabaida, ez da Iker? Demokratizazioa eta desdemokratizazioa. Ez da, ze punturaino demokratizazio bidean gauden edo desdemokratizazioan. Eta borroka hori ez da baino ez amaitzen. Demokratikoa izan daitekeela egitura bat edo estatu bat, baino demokratizazioaren jarduera edo ekimena ez da baino ez amaitzen, zer bezala desdemokratizazioa dator. Ez da? Eta hortan beti aztertu behar dela gobernantza ikuspegi dinamiko batetik. Hori da abia puntua. Labur, zentzu dira hor dauden idea nagusiak. Lehenengoa, Euskal Lurraldeetako erakundeen egokitzapen gaitasun historikoa. Oso hitz famatua eta erabilia azken urteotan, erresilientzia, badaude olako hitz batzuk, ez da? Sinergia, erresilientzia, eta olako hitz batzuk badaude moda jartzen direnak. Erresilientzia da azken finean, bueno, erresistentziarako gaitasun bat izan dutela Euskal Erakundeek, eta hori historikoki baloratu gara dago. Segurunik, bertute eginda beharretik, edo beharra bertute bilakatzen da. La necesidad virtud. Resilientzia da azken finean, ba, bueno, Euskal Erakundeek azkeneko 100 edo 200 urtetan izan dituzten gora behera hoiei modu batera edo bestera eusteko kapazitatea. Eredu konplexua dugu gobernantzan, eredu konplexua izan dugu eta talkan egon dira ekimen desberdinak. Publikoa, pribatua, herritarra, talka edo gatazka ez zan diagnostikoan elementu berez txarra bezala ikusten. Hor argi dago, talka eta gatazka badala demokratizazioaren gakoetariko bat. Baina, pentsatzen zan ere eta diagnostikoan hori atera da, agian beste modu batzuk ere badaudela talka hori bideratzeko. Ekimen herritar, publiko eta pribatuaren artean. Horrek esan nahi du, beste modu bat asmatu beharko dela, batez ere ez erortzeko beste zenbait estatutan edo komunitateetan dauden joeretan. Teknokraziak agintzen duen eremutan edo erabat dena merkatuaren legearen menpe gelditzen den egoeratan, ez da, edo eremutan. Hori ekiditea izango litzakeela diagnostikoaren parte bat. Argi dago, azken urteotako ibilbidean erabakitzeko ahalmena herritarrona igatu egindala, erosionatu egindala, eta erakunde aldetik ere gero eta zailtasun gehiago dagola publikoa dana edo publikotasuna babesteko, eta publikotasun hortan kokatzen da bai publikoa eta bai neurri batean kontzeptu zabalago batetik hartuta komuna dana, guztiona dana nola babestu, eta hori ez da bakarrik herritarron ardura, erakundeen ardura ere bada. Aukerak, aukera bat, hau da, ze esango dizu, hauxe da, horren horri batean, hausnarketa eta lurralde ekimen partekatuak ugaltzen ari direla Euskal Herrian. Igual, askotan, asko esaten duten bezala, gehiegitxo, ze larun bat goiz eta arratsalde gehiegi galtzen ditugu hausnarketa ere mutan eta olako bilkura parte hartzaileetan. Baina argi dago, giroa edo giroko espiritua badala, kezka hori, ezta? Elkartu behar dugu hausnarketa partekatu bat egiteko. Kultura politiko eta organizatibo berrirako aukerak zabalik daude. Leku guztietan, hemen eragileak zaudete, alderdiak edo eragile soziopolitikoak, eta eragile perspektibatik aztertuta argi dago bitartekaritza egiturak krisian daudela. Azken finean, alde batetik balin badaukagu erakundea, bestetik balin badaukagu merkatu eragileen dinamika, eta bestetik herritarrak, tartean zaudetenak gaudenok, nore batean gure papera eta gure funtzioa eta antolaketak berpensatzeko unean gaude. Eta hori nik uste horretaz konstiente direla eragile guztiak. Giza garapen ereduaren inguruko eztabaida ere irekita dago gurean, eta gainera irekita zentzu publiko batean, nik uste erakundeak konstiente direla horren beharraz, eta honekin batera eta honekin notuta gobernantza eredu berriak ere martxan jartzen ari dira. Ez da, badago ekimen herritar klasiko bat erakundena eta merkatuarena, baina badaude bestelako ekimen mota batzuk sozialak arlo desberdinetan bideratzen ari den proiektu propioekin, eta hori ere bada abagunaren aukera bat.
Ze kezka sortu dira herritarren mailan gai honen inguruan? Ba, hor ikusten dituzue pixkat denetarik. Batzuk lotuta daude parte hartzearen reivindikazioarekin, beti gorako demokraziarekin, ekimena, herritarren ekimena bultzatzearen beharrarekin, eta gero daude beste batzuk zehatzagoak, ezta? Ze punturaino lehen zelaik aipatzen zuen ikuspegitik demokratizazioak eskatzen duen ere erakundetze maila zabalago bat, alderri politikoen berpensatzea ere ezinbestekoa izango litzatekeela, eta hedabideen papera, segurunik hori kulturaren arloan, Nafarroan egingo dan foroan, astelenean egingo dan foroan landuko da, eta gero hortik aurrera ere kongresuan, eta hortik aurrera hedabide demokratikoakoak behar ditugula. Ze galdera atera dira hortik? Ba, nahiko obioak, nahiko naturalki eratortzen direnak aipatu ditugun reflexioetatik. Bat, nola areagotu daiteke euskal herritarren eta erakundeen erabakitzeko gaitasuna, eta hor eredu demokratikoen inguruan, ordezkatzailea, zuzenekoa, parte hartzailea, nola ikusten duzu zuek eragile bezala zuzeneko demokraziaren papera, zergi dago zuzeneko demokrazia nolabait areagotzen ari dala tresna bezala, eta horrek badauzka ondorio kontraesankorrak, zuzeneko demokrazia erabili daiteke ikuspegi plebiszitario batetik eztabaidarik gabe, edo lotuta eztabaidarekin, eta gero noski ordezkaritzaren funtzioa, azken finean hemen ordezkaritzan gauden eragileak gaude. Eta bigarrena izango litzateke gobernantza demokratikoaren ideia hortan, nola berpensatu ere pribatu, publiko, herritarra, nolabait hiruko hori, ez da? Ze tresna pensatu daitezke edo pensatzen dituzue eragile bezala edo ia landuta daukazuen hori gobernantza demokratiko berri bat bideratzeko. Horiek izan dira arlo honetako galderak. Eta orain Iñakik esplikatuko dugu zehazki zein izango da arratsaldeko metodologia. Metodologia ja zehatza, mahai bakoitzean nola antolatuko garen eta ze ibilbide jarrituko dugun arratsaldean zehar.